Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Irurtzunera hurbilduko da. Bertan, Irati Ollakarrizketa zain izango dugu. Berak erakutsiko gaitu herria nolakoa den. Eta saioa bukatzeko Ane Barkosek Ane Lindane elkarrizketatuko du. Eta gaurkoan, Irurtzunera hurbildu gara, gazteratu saioan, bertan Irati Ollakarrizketarekin elkartu gara, bertako herritarra, gizarte lana ikasketak dituena, eta Irurtzungo dantza taldean ere bai badabilena. Eguerdion, Irati? Kaixo. Zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi, hemen zago eranean. Konta iguzu, non gaude? Bueno, oraintxe bertan Irurtzungo Foruen plazan gaude. Irurtzungo plazarik handiena da eta orokorrean jendea hemen biltzen da. Hemen atzean udaletxea dugu eta baita osasunetxea ere. Irurtzungo herriak populazio handia du? Bueno, inguruko herriekin konparatuta bai esan dezakegu handixeagoa dela. Orain momentu honetan 2300 bat biztanle izanen ditu. Eta hori, inguruko herriak oso txikiak dira, orduan esan genezake handia dela. Eta gazte kantitatea zenbatekoa da? 2021 batean 500 inguru gazte zeuden. Karo, 15 eta 30 urte bitarte hartuta. Baina bestela ez nuke jakingo zehazten. Eta kaleko biziari dagokionez, bizia duen herri bada, Irurtzun? Bai, nik uste baietz. Batez ere, astean zehar goizetan jendea erosketak egitera etortzen da, bai herriko jendea, baita inguruko herrietako jendea ere. Eta gero arratsaldetan haurrak eskola bukatutakoan edo plazara ateratzen dira edo parkera, eta orduan nik esango nuke bizitza badagoela. Gaztei dagokienez, asteburutan gazte gehiago ikusten dira herrian, eta batez ere ostiraletan. Gero larunbatetan agian bai jendea ateratzen dela gehiago beste Iruñera edo beste toki batzutera, baina bai, orokorrean nik esango nuke badagoela bizitza. Gazteratu saioan, Nafarroako leku ezberdinetako gazteen kezkak, egoerak, ardurak aztertzen saiatzen gara. Orain pixkat kontzientziazioaren inguruan galdetuko dizut. Inguru giroari buruz, baduzue inolako ardurarik bertako gazteek? Bueno, nik esango nuke hori beti bezala dela, ez? Leku guztietan bezala badagoela kontzientzia gehiago duen jendea eta kontzientzia gutxiago duena. Hala ere nik uste baietz, orokorrean badagoela kontzientzia bat. Azken finean, herria nahiko garbi dago eta badaude garbitzaileak, baina hala eta guztiz ere saiatzen gara ahalik eta garbien mantentzen. Eta, ez dakit esan daitekeen, baina COVID garaian ere egin diren juerga klandestino horiek eta gero, herriko gazteak ere garbitzera agertu dira. Orduan, nik uste kontzientzia hori badagoela. Lasai Irati, hemen erratea duzu dena lasai ederrean. Eta inguru giroa zaintzaren aldeko inolako mugimendurik badaude? Mugimendu zehatzak oraintxe bertan esango nuke ezetz. Baina ekintza txikiagoak igual bai. Orain dela 2 aste dola udaletxetik deialdi bat egin zen, udaletxe eta herriko elkarteetatik ibaia garbitzeko. Eta jendea agertu zen. Zuen egunerokotasunean, zure lagun kuadriarekin adibidez, eztabaidetan agertzen dire inguru giroaren aldeko kontuak edo arraroa da? Nik uste noiz baitola agertu izan dela, baina egunerokotasunean ez dela gehien ateratzen den gaia. Irati, zuri kontu honen inguruan, pertsonaleki, zer da arduratzen dizuna edo kezkatzen dizuna? Ez nuke jakingo esaten. Egia da, nik uste azkenean hainbeste zaborra eta hainbeste gauzarekin mina ematen ari diogula gure planetari eta ez dakigula noiz arte iraungo duen edo nola iraungo duen, ez? Hori da pixkat gehien arduratzen gaituena, baina ez nuke hola kezka, ez nuke jakingo. Orain, gai ez pixkat aldatzen, herriko aurre edo gazteek non egiten dituzte ikasketak? 3 urterekin hemen hasten gara Takondoa ikastetxean, ikastetxe publikoa da, eta gero hemen egiten dugu bigarren DBH arte, eta hortik aurrera DBH bukatzeko edota batxilergoa egiteko Iruñera joaten gara.
Eta euskaraz ikasteko aukerari badago hemen? Bai, badaude bi eredu, A eredua eta D eredua, beraz badugu euskaraz dena ikasteko aukera. Eta hori gero A eredukoak joaten dira normalean La Granja edo Julio Caro Baroja ikastetxera, Iruñera, eta gu Biurdanara. Eta lan eskaintzaren aldetik nora dago egoera? Bueno, hemen Irurtzunen, egia esan Irurtzunek industria nahiko duenez gazte asko hemengo lantegietan lanean daude. Lantegitatik aterata, nik uste kontua nahiko zaila dagoela, ez? Gainontzekoak normalean jotzen dugu Iruñera edo beste toki batera, baina, bueno, momentuz moldatzen gara. Eta hemen izaten diren lan eskaintza horietan zer motatakoak dira? Hemen batez ere hori esaten dudana lantegia. Gero bai, udan ateratzen direla beste lan mota batzuk, adibidez, igerilekuak irekitzen dituztenean, mantenimentu lanak, sorosle lanak, baina orokorrean hemen gehien bat dagoena lantegia da. Berri bere kontzientziazio kontuaren inguruan, kasu honetan berdintasunarenean, genero gizon emakume arteko berdintasunen kontuaren inguruan, ze ikuspegi duzue gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Bueno, nik uste gazteak gaur egun nahiko kontzientziatuta gaudela berdintasun horren alde. Eta, bueno, pixkanaka joan gara, edo, gizartea joan da gauzak lortzen, ez? Baina, hala eta guztiz ere nik uste oraindik asko dugula egiteko. Eta batzutan badaudela zenbait kontu ere konfunditu egiten ditugunak. Zuen kuadrillan adibidez, zuen lagunekin ere, gai hau bai ateratzen da? Bai, gai hau igual gehiago ateratzen dela, ez? Azkenean beti dira, ezakit, zergatik zuek hau bai egin dezakezue, zergatik guk ez, zergatik hau ongi ikusita dago, zergatik hau ez. Bai, nik uste gai hori orokorrean gehiago ateratzen dela. Kirati, orain bertzetxokoren bat erakusi harri gaituzu, ezta? Bai, hori da. Hala eta goaz orduan. Vale. Beno, Irati, eta oraingoan bertzetetoki atera ekarri gaituzu, non gaude? Bai, bueno, hau niretzako Irurtzungo txoko politenetako bat da, eta hemen atzean plazaolako bidea dugu, bueno, bidearen zati bat dugu, baita zubia ere, eta bueno, niretzat berezia da, txikitatik, bueno, Olentzero egunean adibidez, Olentzero menditik jaisten delarik hemen agertzen da, eta, bueno, hemendik ere beti Trinitaterako bidea hartzen dugu, eta, bueno, txoko berezia da. Nik uste hori asteburutan eta hemen jende asko ibiltzen da, bai mendira igotzeko, baita paseotxoak emateko. Orain galderekin jarraituz, gazte mugimenduen blokera pasatuko gara. Herrian gazteak elkartzen zarete? Bai, Irurtzunen egia da harreman handia dagoela orokorrean gazte guztien artean, eta elkartzen gara, bai batzuk kirola egiteko, beste batzuk poteatzeko, eta beste batzuk beste kontu batzuei eusteko. Arrazoi ezberdinak direla eta, ez? Hori da. Zeintzuk izaten dira leku ohikoenak gelditzeko? Bueno, alde batetikan tabernak, tabernek badute gazteen bizitasuna, esango genuke, eta gero, badaude zenbait ekintza ere jendea biltzen dituztena, ez? Gu adibidez, dantza taldearekin eskolan biltzen gara, ostiralero ensaiatzeko, beste batzuk kirola egiteko astean zehar, eta hori, momentu ezberdinetan. Gazten arteko elkartasunik badagoela erango zenuke Irurtzunen? Nik uste orokorrean baietz, badagoela, bai. Eta gazte mugimendu berezirik? Bueno, badugu gazte asanblada, eta gero badago ere Larrazpi gazte elkartea. Ez da gaztetxea, baina bueno, antzekoa. Eta orokorrean, horiek dira nik uste orain gazteen artean mugimendurik garrantzitsuenak. Eta gaztek antolaturiko ekitaldiak egiten dira, Irurtzunen? Bai, alde batetik, gazte asanbladak beti antolatzen ditu, bai herriko jaiak udaletxearekin batera, ez? Alde batetik udaletxeak antolatzen duena dago, baina gero beste alde batetik ikusita gazteek genuela ere beste festa modu bat egiteko gogoa, gazte asanbladak hartu zuen barazkigune deitzen dutena, eta horren antolatzen ditu bazkariak, kontzertuak eta horrelakoak. Gero bestalde, beti urtero saiatzen gara egiten gazte eguna,
Egia da, orain zaila izan dugula pandemiarekin, baina bueno, pixkanaka bueltatzen ari dira horrelako gauzak. Eta gero Larrazpik ere antolatzen du Larrazpiko eguna, gero tekno gau bat ere antolatu izaten du, normalean, eta bai, nik uste gauzak antolatzen ditugula. Orduan, besta maitalentzat, badakite, Irurtzunen badutera beren aukera. Hori da. Eta euskarari dagokionez, hizkuntzari dagokionez, normalean ze hizkuntzetan solasten zarete? Karo, hemen beti elkartzen gara euskeraz dakigunak euskeraz ez dakien jendearekin, ez? Orduan, egia da normalean joera dagoela gazteleraz hitz egitea. Hala eta guztiz ere, nik uste bai egiten ari garela aleginak eta pixkanaka lortzen ari garela euskera gero eta presentzia handiagoa izatea, ez? Esan dezagun, ez dakit, orain jende helduagoa denek askok ez zekiten euskeraz. Eta guk badakigu gehienek edo askok. Orduan ikuste hori ere nabaritu egiten dela eta adibidez nire inguruan nik bai gero eta gehiago entzuten dudala. Orduan ikusten duzu pixkat euskararekiko jarrera baikor bat dagoela jendearengatik ere bai? Bai, nik uste baietz, orokorrean baietz. Gero hori, esaten dizudana, euskeraz ez dakien norbaitekin elkartuz gero, bai gaztelerara jotzen dugula, oso errex, baina nik uste baietz, jarrera baikorra dela. Irati, eskolaz kanpoko ze aukera daude hemen Irurtzunen? Bueno, nik uste horretarako nahiko konpletoak garela. Kirol pila bat badaude egiteko, bai aurrentzako baita helduentzako ere. Badaude saskibaloia, harri jasotze eskola, areto futbola, gero badago entrenamiento deportibo edo lako zerbait, espinina, kirolak daude pila bat. Eta gero kultura arloan baditugu dantzak, baditugu joaldunak, badaude pertsonaia mitologikoak ere. Eta gero bestalde badago antzerki tailerra edo antzerki talde bat, badaukagu ere koroa, Elizako koroa, nik uste badaudela aukera pila bat. Ikusten dugu nahiko menu zabala duzuela kultura eta kirol arloan. Eta herriko gazteek orokorrean nola ematen duzue denbora librea? Bueno, nik uste denbora librea esan dizudana, badaude gazte asko mendia maite dutenak eta mendira joaten direnak edo astebururo edo askotan, korrika, konpetizioak, ez dakit. Nik uste batez ere hori, kirolaren inguruan eta baita parranda eta tabernen inguruan. Eta jakingo zenuke eraten besta giroan adibidez, ze ohitura dituzuen elkartzeko edo harremantzeko? Bueno, esango nuke guk daukagun ohitura bat, batez ere festetan eta izaten dela musika karro bat ateratzea. Ateratzen dugu karro bat modukoa, jartzen diogu altaboz bat eta USB bat, eta horrekin pasatzen gara bajeretatik. Karo, bajerak dira nolabait hemen gazteak kuadrilla bakoitzak dauka bere lokala bezala bajera. Eta orduan pasatzen gara hori bajera guztietatik. Harremanei dagokionez, nola sortzen dira harremanak herriko Irurtzuneko gazten artean? Bueno, nik uste harreman hauek direla txikitatik eskolan bertan sortutakoak ero mantendu egiten direnak, ez? Eta leku guztietan gertatzen den bezala, honek beste hau ezagutzen du, ezakit eskolaz kanpo, ezakit ze ekintzetan harremana du beste honekin, eta azkenean bata bestearekin harremanduz lortzen da guztien artean harreman bat sortzea. Orduan ikuste hori, bereziki eskolatik datozela, baina gero guk ere gure ekintzekin eta egiten dugula lana horiek sustatzeko. Eta geografikoki, bertze ze herriko gazteekin izaten duzue Irurtzundarrek harremana? Bueno, egunerokotasunean gehien bat Izako jendearekin eta baita Arakilgo jendearekin, ez? Azkenean gertutasunak egiten duena. Baina Iruñako jendea ezagutzen dugu, ikasketen kontuagatik, gero sakanara ere parrandan joaten gara, orduan nik uste horre badugula nahiko zabaltasuna. Irati, zein da zure ustez gazteek orokorrean duzuen edo dugun kezkarik nagusiena? Momentu honetan esango nuke agian etxebizitzaren kontua. Etxebizitza garestia dela eta igual ez dakit independentzia lortzea pixka bat ere zaila dugula.
Eta gero bestalde lanarena, ez? Lehen komentatu dut hori, hemen lantegietan eta gazte asko egiten dutela lan, baino gainontzeko sektoretan igual zaila da ere. Eta bertako gazteek hemen Irurtzunen izaten dute xede bezala gelditzea, gustatuko litzaieke hemen alokairuan bizitzea, herrian bertan? Nik uste denetarik dagoela, ez? Baino, bai, nik uste jendeak hemen gelditu nahi duela. Azkenean hemen daude harremanak, hemen dago egunerokotasunean egiten dugun bizia, eta bai. Eta azken galderetara iristen gara. Irati, komentatu duzu, hemen gauden puntua dela zure ustez lekurik politena, baina jakingo zenuke eraten ere bai Irurtzungo bertze leku interesgarri batzuk? Bueno, badugu alde batetikan Trinitatea, horko mendia, ez dakit ikusten den. Gero, hortik ere bidetxo bat hartuz putreen balkoia edo begiratokia ere izango genuke. Eta gero, justo herriaren beste puntan badugu Irurtzungo presa, hortik ere badagoela beste begiratoki bat eta horiek ere txoko politak dira. Zeintzu dira Irurtzungo egunik seinalatuak urtean zehar? Bueno, Irurtzungo jaiak, uztailean dira, justo San Ferminak bukatu eta hurrengo asteazkenean. Eta gero Trinitateak, aste santuaren arabera maiatza edo ekainan izaten dira, maiatza bukaeran edo ekaina hasieran. Eta gero San Martinak, azaroak 11. Orain galdera berezi bat, herria hobe ezagutzeko edo maitatzeko ere bai, zereak imarko luke kanpoko batek Irurtzunetaz? Ez dakit, zehola jakin ez dakit. Nik uste herri bat maitatzeko herriko jendea ezagutu behar dela. Eta herriko giroan murgildu. Bertzerritik heldu den gazte bateri, edo zure lagun bateri, ze plan eskainiko zinioke bertan eguna pasatzeko? Lehenbiziko gauza nik esango nioke udan etortzeko. Udan etorrita, goizean mendira igotzea, Trinitatera. Han badago eliza, badago ermita polita da. Eta horren ondoren, jaitsitakoan, igerilekuetan barbakoa bat, bazkaltzeko, eta arratsaldean lasai-lasai uretan egotea. Egun kompletua, orduan. Hori da. Ederki, Irati, mila esker guri tarte bat emateagatik eta herria erakusteagatik. Etorriko gara, hemen San Ferminen ondotik, besta polita botatzeko. Oso ongi. Ongi bili, edarte. Berdin. Kaixo, Ane, moduz. Kaixo, arratsaldeon, oso ondo. Bueno, zu aurkeztea ez da lan erreza, gauza askotan aritzen zarelako, beraz lagunduna ezazu pixka bat. Azaldu zertan egiten duzu lan, nor zaren? Bueno, nian elindan naiz, umore hilea esango nuke naizela batez ere, baina egia esan hori gauza askotan ibiltzen naiz. Aktore lanetan ibiltzen naiz, gidoilari, telebistan orkezle inkluso, irratian bebai, danetarik egiten dut eta dena gaizki. Eta, interesgarria iruditzen zait, aukera hau hitz egiteko emakumearen presentzia umorearen industrian, ez? Etengabe entzuten dugulako, emakumeak ez daukala umorea egiteko gaitasuna, ez? Zer esango zenuke zu horren aurrean? Kuriosoa iruditzen zait, ondo osatzen zenuen ez, dagoela edo iaz agertu zera Florentino Fernández gauza horiek esaten, bebai los de la chocita del loro, halako polemika handi bat egon zen guzti honekin, eta kurioso iruditzen zait, honek adierazten duena da, ez dakit, ez jakintasun ikaragarri handia. Umorearekiko ez jakintasuna ikaragarri handia. Urrutira joan gabe, Estatu espainolean emakume umoregileak egon dira betidanik, behar bada ez dira nire eredu, baina hor egon dira, eta horrela burura bapatean datorkidan bat, Lina Morgan izan daiteke, ez? Ez da gustokoen dudan emakume umoregile bat, baina hor egon da, eta bere karrera izan du, eta mundu guztiak ezagutzen du. Eta orainaldian beste emakume asko eta asko daude Estatu espainolean, zein Euskal Herrian bebai askotxo gaude, eta Estatu Batuetan eta hortik kanpo emakume asko egon dira betidanik umorea egiten, eta gainera kalitate handizko umorea. Orduan,
hori esaten duzun bakoitzean, argi uzten duzuna da, zer nolako eziakintasuna duzun, hori humorearen historiarekiko eta humorearekiko. Jo, eta zuk esaten duzu moduan, emakumeak diren humoregila pila daude, baina hala ere, esango zenuke oraindik, pentsatzen dugula humorea den industria gizonena dela. Bai, ia industria gehienak bezala, nire zait gustatzen pentsatzea industria baten barruan nagoela, ez dakit, nire mierdak egiten ditut eta listo. Eta noizean behin nire mierdengatik ordaintzen mali badiate, ari hobeto, ez? Baina, bai, zer gertatzen da humorearekin, nik uste, induan hausnarketetako bat, zergatik dagoen humorea maskulinizatuta eta guzti hori, da, beste gauza batzuen artean, emakume hori esparru asko ukatu dizkigute, betidanik, eta ukatu izan diguten esparruetako bat, erridikuloa egiteko zera da, osea, emakume hori erridikuloa egitea ukatzen digute. Emoten du beti izan bargabea lirainak eta finak eta kukiak eta ez dakitzer, eta ezin dugula erridikuloa egin. Eta karo, ez badugu erridikuloa egiten ezinezkoa da humorea egitea. Orduan, nik uste dut erregatik, guk erridikuloa egiten dugu eta humorea egiten dugu, baina nolabait gizarteak ez du onartzen. Emakumearen irudi txukun eta fin hori ez du onartzen guk nolabait konstruitzea. Eta zure kasuan, zure sare sozialetan, askotan gai polemikoak jorratzen dituzu. Nola hartzen du jendeak hori? Nola hartzen du jendeak zu monologo bat egitea abortuaren inguruan edo transfobiaren inguruan? Eske bi publiko mota ditu dela esan dezaket. Batetik internetetik ikusten nautenak eta bestetik zuzenean ikusten diaten beste pertsona horiek. Ze, bebai, monologoak egiteko bi mota ditut. Interneten saiatzen naiz, nahiko txomozten naiz. Horrela, laburbilduz, nahiko txomozten naiz interneten, zabak igundela dozen gauzak, eta zeinen arriskutsua izan daitekeen batzutan zer nolako gauzak esatea. Eta, azkenean zuzenean zaudenean bebai gauza gehiago esaten dituzu, gauza gehiago esatera ausartzen zara, jende aurrean daukazu, eta, ezberdina da, ez, berotasun horretan ezberdina da. Baina, bebai, publikoak ezberdina hartzen ditu gauzak. Zuzenean, orokorrean, jendeak nahiko ondo hartzen ditu gauzak, behintzat gero ez da usartzen niri arpegira interneten esaten dizkiaten gauza horiek esatera. Oso gitxitan, nik dakidala, oso gitxitan jendea, ez dakit, eskandalizatu egin da, zuzenean nik egindako monologoren batekin, bai, nabaritu izan dudala, behin baino gehiago, eta gai batzuk segunetan horren aurrean, behar bada, ez diela inbeste graziarik egiten, edo ez diela zuzenean grazia putarik egiten, baina izaten duten jarrera da, serio, geratzea, eta hori da humoregile batentzat, egon daitekeen gauzarik txarrena. Baina, pues nada, te lo comes eta listo, ez? Ordea interneten igotzen ditudan beste monologo horiek, asko ere landuagoak, edizioarekin, asko zaintzen ditut gauza eta detaile asko, karo, beste publiko batengan iristen naiz, behar bada, humorea ikusteko ohiturarik ez duten pertsona horiek, edo apatian nire bideoekin topo egiten duten pertsona horiek, eta hater ikaragarriak ditut, eta nik nire haterrak asko maite ditut, bendetan, nik haterrak irakurtzen botatzen ditudan barreak, eske no me río tanto con casi nadie, oso ondo pasatzen dut, asko maite ditut, oso gustoko dut esaten dizkiaten astakeria guztiak, oso astoak izaten dira batzutan, asko aserratzen dira, eta hori, baina horitzen dudala, karo, zuk ondo esan duzun bezala, nahiko gai polemikoak izan daitezke, segunetan orentzat, segunetan hortzuentzat, baina beti izaten dira askurara egiten duten gai horiek, ez? Eta adibidez, abortoaren monologoarekin mahai gaineratzen dituen gai batzuk, ziren, betiranik buruan izan ditudan zera horiek, ez? Saiatzen naiz abortoa iluntasun horretatik ataratzen, beti emoten duelako izan behar dela zerbait traumatikoa, zerbait iluna, gaizki geratzen zarela ja betirako, behin abortatuta, eta horrekin kontzeptu argi bat nuen aspaldidanik, zela abortos deseados, en contraposición al embarazo no deseado, claro, lo que no era deseado era el embarazo, el aborto es deseado. Eta hori mahai gaineratu nahi nuen, ez? Ezberdintzea,
benetan nahi zenuen seme bat edo haurdunaldi bat eten behar izatea, hori gogorra izango da, ziur nago, baina beste kasuan, ordea, oso prozedura mediko arrunta da, normala, inolako traumarik gabekoa, ez? Eta horrekin humorea egitea, nahi nuen. Eta, pertsona askori hori azkura ikaragarria eragin zien, baina ordea beste pertsona batzuek esan zieten, eskerrik asko, ez nekien nola, enuen sekula ere inorrentzun honi buruz horrela hitz egiten eta behar nuen. Eta kuriosoa da, ze gai hori polemiko edo oso polemikoa izan daiteke, baina gero dago transfobiaren asuntoa, aspaldianik txikitatik nuen paralelismo bat jorratzen dudala monologo horretan, euskarazko monologoan behintzat, egiten dudala paralelismoa entre genero autodeterminazioaren artekoa eta herrien autodeterminazioaren artekoa. Txikitatik nolabaiteko paralelismo hori ikusi nuelako, eta batzuk ez zuten onartu, por lo que fuera. Oso txartzat hartu zuten, baina beste pertsona batzuek ordea esan zuten, ostra, ez zitzaigun sekulare bururatu alako paralelismoa egon zitekeenik, eta monologo hori adibidez viralizatu zen ikaragarri. Eta, konturatzen zara zer nolako perfilei etzaien gustatzen alako gauzak entzutea, ez? Eta esatu, gauzak ondo egiten nabil. Eta ero, ja polemikarekin bukatuz, kuriosoa iruditzen zait, ezain polemikoak izango ziren, pentsatzen nuen, behar bada gai hau ez da polemikoa izango, zer, batean ikaragarri polemikoak izaten dira, eta hor dago kopa menstrualaren monologoa. Egunero ez dakit igual hogei bat mezu edo komentario jasotzen ditu monologo horrek, eta oso muturrekoak, ez? Askok esaten dute, baten batek esan bartzuen hau, eskerrak baten batek esaten duela, eta beste batzuek, hori, ni iraintzen eta ez dakit zer, eta zoragarriak bai. Baina orokorrean ikuste dut dagoen sentsazioa orokorrean, dala, en plan, hau ez dut sekulare entzun, eta eskerrak entzuten dudala, edo hau ez dut sekulare entzun, eta eskandalizatu egiten naiz. Eta, gai polemikoen arira, eta duela gutxi gertatu dela aprobetxatuz, zer irakurketa egiten duzuzu Oskar sarietan gertatutakoaren inguruan? Irakurketan ekotxo. Azteko nik uste dut guztiek edo guztiok egin genuena, hasieran egin genuena, en plan, zelako matxistada da, baina, mutur batetik bestera, dana zen matxista, ez, eta, hori, Chris Rocken txisteak ikaragarri matxistak ari ziren izaten, eta noski Will Smithen jarrera ikaragarri matxista izan zen bai, ez? Gero bebai hortik arrazismoarekin egon daitekeen loturaren baten irakurketa egin izan dut, nik egia esan gai horietan ez naiz aditu, hasik ez naiz hartuko, baina hori, zehosar ikaragarri matxista ikusi genuen, ez? Eta Chris Rockek egindako txistea behar bada justo txiste hori etzen larriena izan. Justo aurretik egin izan zuen txiste bat Bardem eta Penelope Cruzekin, txiste bat baino komentarioren bat ikaragarri matxista izan zena, esan zuen, la mujer de Bardem, la mujer de Bardem, Penelope Cruz, danuk ezagutzen du, ez? Eta, alako jarrera matxistak izan zituen, eta gero la teniente O'Neill delako txiste hori egin izan zuenean, danok ikusi genuen, nola Will Smith farre egin zuen, berari farre eragin zion, bere emaztearen aurpegia ikusi zuen eta esan zuen, ez, batean, hemen mandejoko el culo al aire, zehosarri inberdut, baino nigatik, ez beragatik, ez zuen bere emazteagatik egin. Eta orduan, tipoari hostia bat emon zion. Eta askoak esaten dute, bera emakumea izan beharko litzateke Jakey eta tipoari hostia bat emon behar ziona. Bai, baina, hala ere, emakumeak izandako jarrera, da feminismotik aspaldianik eskatzen ari ginen jarrera hori txiste matxistak entzuten ditugunean. Txiste matxistan emate egiten dizutenean eimardosuna hause da. Eta lehen esan dudan bezala, umoregile batentzat publikoak farrerik ez egitea da, gerta altzaizun gauzarik txarrena. Nik atzo esaten nuen, yo prefiero que me den una hostia en toda la cara. Benetan, nik nahi dut hostia bat jasotzea, inolako farrerik ez eragitea baino. Eta hori mai gaineratu zen, baina, gero ja, beste irakurketa batzuk badaude, adibidez,
klase zeraren irakurketak, osea, jada Pinket emakume ikaragarri ederra da, berdin dio hilerik izan edo ez, ikaragarri ederra da, zergatik multimilionaria bat dalako. Osea, azkenean da, multimillonario estatu batuarren arteko mierda machistak, que les den por culo, benetan. Bosta xola, baina bai, nahiko machista izan zen asuntoa. Eta gero, asko hitz egin izan zen bai, umorearen mugei buruz, ez? Hau iritzen zait oso interesgarria, irakurketa asko dauz bai honi buruz, ez? Esaten dutenak, tenemos bien claro, oso argi daukagu non dauden umorearen mugak, ez? Hostia bat emoten dizutenean, txistea bukatu egiten da. Eta, horri buruz, oin dela gitxi, Xabier Euskitzek aipatu ninduen, eta metik daukat idatzita, aipatu, que me menciones Xabier Euskitze, zer ari dan nire bizitzan gertatzen, mesedez. Eta, topatzen dudan, emetik dago. Hau da, aspaldidanik idatzi izan nuen movida bat, ez? Alegiazko drama bat, konta dezake Down sindromea izan eta sexu abusuak jasaten dituen neska bati buruz, baina ezin dut gaiaz txisterik egin. Ura ere, alegiazkoa izan arren. Badakigu non dauden umorearen mugak, epaitegietan, baina ez non dauden dramarenak. Eta hau idatzi izan nuen David Suarez, umoregileak epaiketa bat izan zuenean, Down sindromea zeukan neska bati buruzko txiste bat zela eta ez zela, ez? Eta hau oso interesgarria iruditzen zait, ze azken finean umorearen bitartez eragin nahi dugun sentsazioa da barrea, algara edo dibertsioarena. Dramaren bitartez eragin nahi duguna da negarrarena, adibidez, edo tristurarena. Baina drama bat ikusten duzunean, sentsazio horren bila joaten zara. Zergatik, bandolabaiteko plazerra sortzen dizulako bebai. Osa, jendeak kanta tristeak jartzen ditu negar egiteko hori plazerra egiten diolako, ez? Orduan, zergatik da zentsuragarria plazerra barrearen bitartez lortzea eta ez plazerra negarraren bitartez lortzea. Azken finean, gauza bere egiten ari gara, fikzio bat kontatu, sentsazio plazentero bat sorrarazteko edo sentitu nahi dugulako. Zergatik ezin dugu barrearen bitartez eragin. Eta hori, nik eskatzen dudan, bizitza honetan eskatzen dudan gauza bakarra da, umoreak, dramak dituen muga berak izatea. Eta, ja orain galera sakonak alde batera utzita. Konta iguzu pixkat zer den despotorropen. Despotorropen, ahí quería llegar. He venido aquí a hablar de mi libro. Bueno, Raquel Torres, duela urte eta piko ezagutu nuen umoregile bat, bera da Extremadurakoa, baina hemen darama Bilbon bizitzen 5 urtez edo. Elkar ezagutu ginen eta, oso antzeko umorea egiten genuela ikusi genuen eta elkartu ginen. Eta gubiok sortu genuen Despotorre izeneko show bat. Gidoi finko bat daukagu, berak atal bat egiten du, nik beste bat, eta horrekin erdi jiran ibili gara Euskal Herritik, itxi gora ber, me estoy tirando un poco el moco, baina, bai, eta horretaz aparte esan genuen, guapo legoke, open mic bat sortzea Bilbon, ez dauz open mic da, saio bat, emakume umoregileak, guk emakumeak lehenesten ditugulako, umoregileak etortzen dira, eta testu berria probatzen dute, sekulare publikoaren aurren egin izan ez duten testua probatzen dute, 10 minutuko monologo laburtsuak izaten dira, eta, pasatzen dira bertatik, 5-6 emakume umoregile, gure kasuan emakumeak lehenesten ditugulako, eta halako zerbait antolatzea pentsatu genuen Bilbon. Ez zegoen halakorik Bilbon, eta uste dut ez dagoela Donostin bez, eta esan genuen, egingo dugu lehenengoa Bilbon. Eta zizen jarriko diogu, jake Despotorre dan gure showaren izena, Despotorropen egingo dugu. Eta saiatzen gara, eta orain arte horrela izan da, hilean behin egitea, show hau, eta orain arte beti egiten ari gara kabaret izeneko Bilboko lokal batean, eta hurrengoa izango da, apirilaren 22an, hasi etor zaitezte mesedez. La promozio. Zer esango zenioke jendeari hurbiltzera animatzeko?
ikaragarri ondo pasatuko duela, horrela dalako, 10 minutu laburreko monologoak ikusi zetzara sekularen ikatzen, ikusten ari zaren horretaz, beti aldatzen dalako, gainera hilero tekstu berria ikartzen dugu, eta orokorrean nik esango nuke beti, orain arte etorri izan diren monologista guztiak, ez dira beti neskak izan, bi mutil etorri izan dira, baina, haietariko bat drag pertsonai batekin etorri izan, orduen, emakumezko bat zen, ez, demauz. Baina, orain arte, etorri izan diren umoregile guztiak ikaragarri onak izan dira. Eta denak izan dira Bilbokoak, edo Bilbo ingurukoak, edo Euskal Herrikoak. Eta batean konturatzen gara, ez dakit, hemen umoregile oso onak ditugula, eta emakumezkoak gehienak, así que, etorra daitezela, mundu guztia etortzen diren guztiak, berriro etortzen saiatzen dira. Eta orain amaitzen joateko eta aprobetxa ezazu zure burua pixka bat promozionatzeko. Zertan ari zara azkenaldian edo non ikus zaitzakegu? Beno, lehen esan dizuan bezala, grabazioaren aurretik esan dizuan bezala, gaur bertan grabatu izan dut beste monologo berri bat internetera igotzeko, korrikarekin zerikusia duena. Korrikari, badakizue jorratzen dituan gai guztiak, kritikatzen ditut. Naiz eta gustoko izan, korrika ikaragarri gustoko dut, baina nire kaina sartuko diot, sí. Beti daukena. Eta hori da. Así que, gaur gauean edo bihar goizean igoko dut monologo berri bat, eta horretaz aparte, apirilaren 22an kabareten izango nauzue tekstu berria probatzen, eta gainera astero, astelehenero, goizeko 9 eta 45etan, dida saioan, tarte txikitxo bat egiten dut, minutu bateko monologo laburrak egiten ditut, orkakadana botatzen dudala, eta hori, asteko modurik egokiena. Bueno, eta ja amaitzeko ez dakit gustatuko litzaizuken zerbait gehitzea edo zerbait gehiago kontatzea? Eta esandako guztiaz aparte, ekainaren 16an izango dugu Despotorrearen eguna handia, ospatuko dugu Bilborroken, dala Bilbon dagoen eliza desakralizatu bat, eliza guztiak horretarako marko lirateke desakralizatzeko. Eta bertan, Despotorrearen urteurrena edo ospatuko dugu, urteurrena izango litzateke martxoan, baina ekainean emon ziguten eguna. Eta, bertan egongo gara, Raquel Torres eta biok, eta gutaz aparte egongo da Divina Komedia eta Maider Lazkano. Beste bi umoregile ikaragarri onak, eta horretaz aparte pole dance espektakulo bat izango dugu, beraz. Etor zaitezte Bilbora ekainaren 16an, benetan ikaragarri ederra eta divertigarria izango delako. Eta eskerrik asko ni kontuan hartu izanagatik, benetan. Eskerrik asko zuri. Eta, beste batera arte hitz egingo dugu. Guzutxu bat. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.